Hego Irlandaren burujabetza lortu aurretik, Irlanderaren gainbehera lotuta egon zen bertako biztanle baztertu egin zutelako, horren zergatik izan zen bertako biztanle baztertu egin zutela, edo egon zen nolabait ingelera hizkuntza zuten pertsonen etorrera handi bat edo, eta aldi berean Bretainiako gobernuak ezarri zuen politikaren bat nolabait bertako hizkuntza baztertzeko, edo bilakaera kabotxartean naturala izan zen. Eta aldi berean, burujabetza lortu zen garai horretan esan lotzen nolabait burujabetza hori bertako ohiturak eta bertako hizkuntza berreskuratzea, horrek ez zuen injar bat eman beste bilakaera batera eraman zezakeena, Barkatu, azken zati hori PR esango duzu, mesedez? Bai, burujabetza lortzearekin bat ematen du aldarako aldarriketak bat lotuta egon behar dela baita norberaren sustraiak eta indarrean jartzeaz, balioan jartzeaz, eta horien artean norberaren hizkuntzari bultzada bat emateaz. Esan alako bilakaerarik gertatu, burujabetzarekin batera gehiago edatzea nortasuna nolabait. Lehenengo galdera da. Galdera da bezala esango nizuke. Estatu askea, tetzen zen horrela, garai horretan, estatu askea eratu baino lehen, zu irlandarazko hiztuna baldin bazara, eta ikusten baldin baduzu ingeles hizkuntzak zenolako abantailak ematen dizkizun, eta zenolako abantailak irlandako hizkuntzak, irlandarak ematen dizkizun, zer egin duzunukezuk? Jenteak gelditu zen, gelditu zion Irlandara hitz egiteari, segur asko arrazoi instrumental batzuk ziren eta. Progresismoa zen eta, abantaila, askoz ere abantaila gehiago zenuen inglesa ikasten baduzu, eta zure aurrak eskoletara balditzen baduzu inglesez, edo inglesa behintzat ikasten badute. Bigarren galdera ondo ulertu badizu da gobernuarena. Baina ez dakit ia ari zeren estatu askeren gobernuaz ari, edo zen garai hortako gobernua zen erresuma batuetako gobernua. Ez zegoen inolako interesik Irlandara sustatzearran. Baina aurka bai edo ez? Aurka bai edo arku ezek, zer esan nahi hori? Inglesa garai horretan, Pep Guardiola, esaten duen bezala, era el puto amo del mundo. Inglesak bazuen eta badauka indar hori. Agian hizkuntz politika, olako the Statutes of Kilkennyko estaturen bat edo, ez zen egin behar.
garai horretan, ze zegoenerako lana egin zen. Orduan, baina teknikoki ez zegoen jentia ez zen hil zen. Ean bilanderaz hitz egiten bezenuen. Baizik eta argi eta garbi zuan, norabidea zen nora zihoan. Orduan, ez dut uste benetako, aurkako joera bat ez da baida egin daiteke. Orduan, eta soziolinguistikoki nik uste dut esan dezala elementu asko daude hemen, eta nik esango nuke inglesiz hizkuntzak ematen dizkizun abantailak asko dira. Asko dira garai horretan. Mundu guztiak, intuituki ulertzen du hori. Orduan, aurkako joera bai bada, adibidez, hogei hamazortzigarren mendean lan oso efektibo bat egin zen izen toki guztiak ingeleserazteko, adibidez, ikusi egin dugun hemen. Hori ekialdean dago, hori izen toki hau duela denbora asko egon da hemen ingelesez. Baina beste batzuk egon zen, badaude hemen, eta sistematikoki izen tokiak ingeleseratu egin ziren. Hori zuretzat da Irlandar hizkuntzaren aurkako joera? Vale. Bai.